2 urteko geldialdia eta gero, aurten bai, San Antolin jaizak ospatuko doguz. Lekitxarrari zein bertora datozen guztizari erasuen aurkako jarrera proaktibua euki daizela eskatzen deutzagu. Jaizetan batuko da jente kopuru handizen segurtasuna bermatzeko hainbat neurri hartuko dira. Jaizetan be, lekitxo garbi mantentzeko aleginein biharko dugu zaborrontzizak egoki erabilitza. San Antolin jaizetan kirol eta kulturrekintza ugari eukiko doguz adin guztizetako jentientzako. Zeintzuk dizen ezagutu nahi? Bueltan dira barriro be Lekitxoko San Antolin jaizak. Azkan 2 urtietan osasun egoerien ondorioz bertan bera geratu eta gero, aurten bai, iraien batetik 8 bitxartian barriro be jaizak ospatuko doguz. Gogotzu geuazan egun hau heltzeko eta ordu batzuk baino ez dira geratzen. Aurtengoan 72 ekintza eukiko doguz. Kuadrillen bajadia, herriko taldien ekintzak, txapelketak, ikuskizunak, su artifizialak edota kontzertuak ikusi halko doguz beste hainbat ekintzen artean, eta noski, antero be geuaz egongo da. Aurtengoan Pedro Zabala Teieriak jai batzordeko kidiak botako da utxupinazua. Azkan 42 urtietan, anteron bajadia eta eskutatziaz arduratu eta gero, aurten azkan bidarra ingo dau. Neuk pentsetan enaman gauza bat, pinuztzue, pinuzte jaibatzordeko motzugu bai, jaibatzordeko, eta pozaren. Hau biharra guztat, niri bakarrik ez da hau biharra zen. Niri lagun duzte handripo bai, semipo bai, eta beste batzeko zuhurtu die, zertzen zen, niri bakarrik txeko biharra ez da zen. Zitzako azkanen urte momun, jubilazioeteko hartzeko eta hortik aparteko baitza pozik, semiek hartzen da uste neure errelebu, da ba, etxeko gatzen, demoen izango aurra jarraitzen dugu gure biharrak. Gizon eta emakumien arteko bardintasunen aldeko kanpainak nonai eta noiznahi ikusi eta entzuten badoguz be, oraindik sarri-sarri emoten dira erasuak eta gehiago jaizetan. Horregatik, lekitxar guztizori zein bertora datozen guztizari erasuen aurkako jarrera proaktibua euki daizela eskatzen deutzagu. Adi egon, jasarpen eta eraso egoeretan erasotua babestu eta gogoratu. Ez beti da ez. Bi urte jairiparik egon gara, baina aurten bai. Aurten tokaten txaku, danori tokaten txaku. Ondo pasatia, disfrutatia, lagun eta familia artean. Danori tokaten txaku, emakume zein gizon. Neuribe bai, tabernetan, espazio publikoetan, kalietan, etxera joaterakoan, tranquil nahi dut egon, ikara barik. Danon eskuetan dago, jaizak ondo pasatia, eta bihar da benari laguntzea emotia. Ta ez ahaztu, emakumiok jaizetan be, libriak izan nahi dugu, ez ausarta. Aurtengo San Antolin jaizetan jente kopuru handia batzia aurre ikusten da. 2 urtez itxoten egon eta gero, jentia gogotzu dago barriz be ospakizunak heltzeko. Lekitxar eta bizitzari guztizen segurtasuna bermatzeko asmoz, hainbat neurri hartuko dira osasunian, trafikuen kudeaketan eta garbitxasunian. Antzarregunerako, kanpainako ospitale bat ipiniko da turismo buleguen onduan, eta osakidetza eta gurutze gorriak zerbitzua indartuko dabe. Trafikuari dagokizonez, iraien batian kuadrillen bajadia antolatzeko murrizketak egingo dira herrizen erdigunean.
Iraien 3 barriz, trafikua mugatuko da jende pilaketen arabera. Azkanik, iraien 5 antzarreguna izan da, jente asko pilatuko da herriko hainbat gunetan. Hori dalata, goizeko 10:00 gabeko 12:00 sarbideak sarratuko dira eta ibilgailuak udalerrira sartzia murriztuko da. Lekitxora etortzeko asmoa daukenari, kotxia erabili biharrian, garraio publikoa hartzia eskatzen zake. Ingurugirua zaintziaz gain, herrira zuzenian sartzeko aukeri eukiko dabelako. Bizkaibusek zerbitzua injartuko dau iraien 2, 3, 4 eta 5. Antzarregunerako Bilbotik autobusak 15 minutxuro urtengo dira goizian zihar eta 30 minutxuro arratzaldian. Lekitxotik urteteko be, ohikuak baino autobus gehiago ipiniko dabez. Hortaz, inoiz baino errazago izango da Bizkaibusa erabiltzia. Gainera, lurraldebus eta gababus zerbitzuak be ipiniko dira. Urtetik urtera, giro eta kezkagarriago da, jaizetan zihar kaletik botata agertzen dan zabor kopurua. 2019an, 14.200 kilo zabor batu zirian, horren erdiza antzarreguna eta gero. Gainera, itxasuan be zabor kopuru handiza batzen da. Hori dalata, jaizetan parte hartzen daben guztizari, zaborra dagokizon edukiontzizetara botatia eskatzen zake. Edukiontzizen kopurua handitxu eingo da eta portuen inguruan neurrizak hartuko dira zaborra portura ez jausteko. Hori dalata, jai jasangarri eta garbizen aldeko apostua inbiarko dugu. Guztizon erantzukizuna da naturia zaintzia. 2022ko San Antolin jaizak injartzu datoz. 72 ekintze eukiko doguz 8 egunetan zihar. Ume, nerabe eta nagusizentzako kultur eta kirol ekintza eta ikuskizunak eukiko doguz iraien 1-tik 8 bitxartian. Gelditzu geuaz eta ezagutu guztizak. Anderon txamarotia, txingaren bigotia, arexe eidauka preso kiminoia. Anderon txamarotia, txingaren bigotia, arexe eidauka preso kiminoia. Bar, te rondan ibili, bar, te rondan ibili. Bi, enai zonbo ibili, enai zonbo